bai bakarriko naiz. Harremana, telefono, segunero. Batzutan persona bakoitzakin bi aldiz, bai. Erosketak egiteko, bai. Erosketak astean behin, ekartzen zizkidan ere alabazarrenak, ekartzen zizkidan makina gauza, eta horrela aste osoa pasatzen unarrekin. Gero harremana jendeakin eta horrela, lehenengo pisuan bizi naizen ezkero, askotan, norbait etortzen zanean erosketetatik edo horrela, azten ginean pixka bat hitz egiten eta zenbo zeuden eta horrelako, baino gutxi, oso gutxi. Bai, antolatu da. Nik ez dut eskatu, ez nun beharrik, alabak egiten zidan, baina antolatuta dago, bai. Beldurrik ez, inoiz ez. Tristura bai, tristura handia. Batez ere 3. hilabetean, azkenengo hilabete honetan. Bestela, lehenengo 2 hilabeteak oso ondo pasa ditut, eta antolatzen nintzen, orain telebistan, orain ordenagailuan, eta ondo pasatzen nun. Nik uste dut oso luze jundalako. Eta beti esaten gendu, urrengo fasean, beste 15 egun pasa ondoren, hasiko gera mogitzen, eta gero ia torri zan momentua mogitzeko, eta gero ikusita ze jende pila jartzen zan, ez maskarillaik, ez inongo tartei gorde gabe eta horrela, orduan bai, benetan bildurra baino gehiago pena sentitzen nun. Guk eta beraiek ere egindako horrelako sakrifizioak 2 hilabete etxean pasatzea ez da gauza erresa. Eta gero, ematen zuen dena hankasgora joango zala. Badirudi ez dela hori gertatu, eta orain ia beste poz handiagokin nago. Bai, eta gero beste gauza batzuk ere egin ditut. Adibidez, idatzi ditut memoriak, konfinamenduaren memoriak, eta gero, hasi naiz, pixka bat egiten, euskera batua herrikoia. Nire bizitzeko maneran ez zait iruditzen. Ez dakit. Pentsatzen nun, behar bada izango zula eragina orokorrean, jendeen artean, beste modu batean edo pentsatuko genitula zenbait gauza, eta orain ia nire itxaropen guztiak jundira. Ia ikusita nola da bilan jendea lehen bezala eta tabernak gauza guztien gainetik irikitzen lehen dendak irikitzen eta inongo segurantzari gabe oraindik eta pandemiaren aurretik ia bigarren egunetik aurrera dirun asuntoak ibili dituzte gora bera guztietan politikoek, pentsatu dut berriz ere kapitalismo gutxara sartuko gerala. Argi dauket. Ez genekien zerbait jakin dugu, hau dalata. Nik behintzat ez nekien, ia sarretxeak multinazionalen eskuetan zudenik. Nik ez nekin, ez nun sekulan santan horretaz ezer entzun, edo ez dut arretari jarri, eta normalean ia gure adinakin sarretxetan gertatzen diren gauzak atentzioz irakurtzen ditugu. Eta nik ez de jakin, multinazionalek eta gainera fondo buitrek edazkenak dirala, baina residenzi gehienak adibidez Madriden 95% uste dirala, eta Euskal Herrian ere asko eta asko, eta guk beti uste gendun diputaziokoak zirela. Diputazioak izango du hor bere partea edo bere gestioa, baina zer egin dute sarretxekin saldu, zertarako? Nik hori jakin nahi dut. Pentsatzen dut, esplikazio asko eta asko eman beharko dituztela politikariek esplikatzeko zer gertatu den sarretxekin. Ni behintzat ez nahiz izilduko. Lehenengo egunetan ematen zuen, ez dakit, gure bihotzetik ateratzen zitzaizkigun gauzik onenak ateratzen genitula, ez? Zortzietako txaloak,
laguntzak eta laguntza taldeak adibidez hemen gure herrian eta beste herri askotan ere egin dituzten taldeak laguntzeko, bai behar balin bazituzten medikamentuak edo janaria, antolakuntza horiek oso politak iruditu zaizkit. Eta, baino, gero, ez dakit, dena itzaltzen bezala junta. Eta, genuen honena aterazan bezala, aldegun egoskorrena ere ateratzen ari da orain.